Kaixo Irati. Kaixo. Zer moduz? Oso ongi eta zu? Berdin. Ongi etorri Punta Jantzak irratsaioa. Ikili irratian. Gaur, onbidezak izango ditugu, ezta? Bai. Eta gainera, deiak egiteko aukera. Orain, Iratik gonbidatuak aurkeztuko ditugu. Gaur gonbidatu etorriko dira, bat Jania eta Izarpista da. Oso pozik jarri da ditu dugunean. Sartu zara gure gaurko artista. Egun honeska, zer moduz? Gaizki. Pozten nahi. Gustatu bat zitzaizun film bat egitearen esperientzia? Ez asko. Beno, orain gure hurrengo gonbidatua sartuko da. Barri. Bai, oso ona. Dakizu zer falta den zure kolekzioan? Ea, ez da ezer falta. Orain, gonbidatuak galdera. Zergatik iragaten zareteak gaizki? Guarrin handi bat delako. Ni guarrin handi bat? Bai, eta gainera ez da ni ez nahi zukoa. Bale, askira. Non jaia zineten? Nik loaketan. Ni paraiso multikolorean. Paraiso multikolorean? Bai. Gezurra. Beno, bale. Zer falta zaio besteari? Kotxezito arrosa. Nire zentasuna. Zure edertasuna? Bai zera. Gelditu. Hileko zer txanpora bintzen zuen? HS Puzker, Urrutina Mier. Nik ez dut bat nintzen. Zenazka. Beno, guazen segitzera. Zein da zuen kolore gustukoena? Grisa. Nirea ere. Grisa? Bai, kamisetan dara mana. Baina hori arrosa da. Bai? Bai, zetuz nuna zaren. Nuna ni? Bai. Venga, baina ezkerra dira. Bai, zuen hori. Bai, behar. Ez, berak behartzen dituelako. Bai, eta gainera oso orain, deien ordua da. Ea protamo den telefonora. Kaixo, Pepita Juana Maria del Bosque Bendito Sagrado zara, ezta? Bai hori ze, baina Pepi Juani Mari del Bosque Bendito Sagrado ditzen didate. Kaixo. Bai, kaixo. Zu, exorcista pelikula ikusian duzu? Ikusi baduzu zer iruditu zaizu? Bai ikusi dut, baina beldur asko izan nuen eta begiak estalita izan dituen denbora osoan. Oso gaizki, pelikula osoa ikurutsi behar zenuen. Bai, baina oso beldurtia naiz eta... Beno, denbora bukatu zaigu, zer gaizki. Beno, agur eta agur izan. Agur. Orain iragarkitara pasatuko gara. Zure komuna ongi garbitzeko erabili patode instruktiboak. Guak. Agur esateko...